Arkat liburu denda 1986an sortu zen, aurretik nire nagusia izan zena sortu zuen, eta hori, 30 urte baino gehiago daramagu herri honetan, eta ni orain dela 6 urte gelditu nintzen liburu dendarekin. Aurretik nire nagusiarekin lan egiten nuenez, baina gero traspasoan ni gelditu nintzen liburu dendarekin. Arkat nik uste dut urteetan zehar erreferentzia bat bihurtu dela Altsasun, eta berezia edo azken urteetan ni sartu nintzenetik, ekintza kulturalak eta horrela eskaintzen ditugu, aurkezpenak edo sinadurak, eta nik uste dut horretan erreferentzia garela herri honetan. Pixka bat hemen aterrizatu nintzen, nire ikasketak ditut, animazio soziokulturala, baina ikasketak egiten ari nintzela, sortatu zitzaidan Txantreako liburu denda batean hastea, eta urteak pasa ahala hemen sartzeko aukera atera zen, eta ez dakit, nahi gabe iritsi naiz. Jendearekin harremanetan egotea, jendearekin harremanetan egotea asko gustatzen zait. Eta hori bizia ere ematen dit, nik uste dut gehien hori. Gainera hemen bezero adin desberdinetakoak ditugu, txikiak, haurtxoak, bere pagarekin etortzen direnak edo helduak, eta hori da gehien gustatzen zaidana. Fakturazio lanak eta horrelako barne lanak, buruhaustak ekartzen dituztenak, baina horiek ere egin badira. Oraintxe bertan, uda honetan, atera den Amaia Telleriaren Aiztelekuak, novela bat da, eta Altsasun pixkat kokatua dago, edo parajeak hemengoak atatzen dira, eta horretan orain lana egiten ari dugu, edo pixka bat promozioa ematen ari diogu, eta liburu gomendagarria. Lehenago zen beran. Ezakit, asko esaten du, bera bakarrik.